Oso lan gutxi egin dute. Batek lastoakin. Hori etxe bat lastoakin, hori ez da etxea eta ez da ezerrez. Ikusiko ez zuezera azkar. Bultako ditu. Baina tranquilo. Joko detatea, ber, igual. Abiatu irekitzen. Baina. Tok, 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 tok. Johannes! Casa Mereso! Sartu! Ba ez dizut dutena! Ba... Putz eta putz egingo dut! Eta zure etxea lurrera gota! Ez ezingo jesu! Udarra hartuko, zen? Bi... Garreri jartu behar dut. Ba... Bi... Tabana! Botako.
Baina, indartsua naiz. Eta boten dut. Atea joko dut. Atea joko dut. Tok, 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 tok. Otsoa naiz. Sartu nahi. Topitxeko ere. Putzetan zen modet eta zuen etxean lurrea. Eta esan txerri txiki bat bezala. Eta, esaten diatenian duteko, Kanpai alakoa! Ez diogu irekiko! Esan dut, laguntza! Laguntza! Zinik nahi du laguntza? Txerri txiki bat nahi! Lagundu mesedez! Zerretatzen da galdu itzea? Ez que bosemizka bat daukat eta laguntan dago! Otsoa! Estatuko duguenez, bero haulidua dana, bero, etortzen dira. Izango diutza, arroza jatera etortzeko, baina zuek ez izan, Ez izan izango dugu etortzeko. Izan suabe. Etorri txerrikume, lagundu. Etorri txerrikume. Orain, erabe pentsatzen dute, izan txiki bat naizela, ez da irekitzen dut erratzea. Jarri dut. Eta etorriko zareten ere etxea, etorri bizitzea,